Egunon, Egunon. Iratxarri luzeakin gaude eta bere eleberri grafikoa, udara, aurkeztuko digu. Haupa Iratxe, Keixo. zer moduz? Dena ongi. Oraintxe amaitu berri duzu, ikasturte guztia, ja zikloa ere, osorik. Eta, bueno, zer moduz joan zaizu, orokorrean? Ni nahiko pozik egon naiz, hemendik ikasten. Ia esan da oso aukera ona izan da, ilustrazioeko oinarriak pixka sendotzeko eta baita pila bat jende ezagutzeko eta gauza berriak frogatzeko. Beraz, ni oso gustora egon naiz, oso pozik. Oso ondo, Iratxarri luzea bezala aurkeztu zaitut, baina itzala bezala sinatzen duzu. Hau da, zure izena aurkitzea lanetan batzuetan zaila izaten da. Ze nondik dator zure ez izen hori edo goiti izen hori? Aspalditik agian 14 urterekin erabaki nuen goiti izena izan zen, eta handik aurrera erabili izan dut. Beraz, ez dauka misterio handirik. Oso ondo. Bueno, ikasturte amaieran egin behar izaten duzu proiektu integratua eta lan oso sendo bat aurkeztu duzu. Egin duzulako goitik bera komiki bat. Eta, bueno, nola sortu zitzaizun komiki bat egiteko ideia? Ni egia esan da oso komiki zalea naiz, komikiak asko gustoko ditut, komikiak oso gustoko ditut, eta gainera egin izan ditut komiki labur baten bat, baina ez naiz inoiz ausartu zerbait luzea egitera, beraz, hasieratik argi neukan hau izango zela oso aukera ona behingoz zerbait luzea egiteko. Eta komikiaren historia dator nire aitak emandako ideia batetik. Duela 2 urte esan zidan egin ezakela nerabei zuzendutako istorio bat euskaraz, euskaraz batez ere bultzatzen da aurrei edo helduei zuzendutako edukiak, baina nerabeak pixkat baztertuta geratzen dira alde horretatik, eta azken 2 urte hauetan asko aldatu izan da historia, baina azkenean behin betiko liburu bat atera izan dut. Bai ikusten dut lanean betetzera zatozela utzune bat edo utzune bat bete dezakela ideia horrek, ez? Pixka bat udararen inguruan, euskal gazte kuadrilla bat, lagun arte batek garatzen dituen zerak, ez? Gertaerak eta orduan badauka egitura bat, eman diozu egitura bat komikiari, zergatik edo nola txirikordatzen diren zerak, pertsonaia, diferenteak, oso ondo egiten duzu, oso interesgarria, bakoitzaren karakterizazioa eta garatu egiten delako, ez? Evoluzionatu egiten dute. Hori nola landu duzu edo? Hasiera batetik erabaki nuen protagonistak 5 izango zirela, baita hortik handik ez dagoen pertsonaia bat egongo dela, begoren pertsonaia izango dena. Beraz, argi nonkan 6 ataletan banatzea oso aukera ona izango litzatekela pertsonaia bakoitzak protagonista den atal bat izateko, horrexegatik 6 atal dira, eta protagonista den pertsonaia normala denez protagonismo gehiago hartzen du bere atalean, baina aldi berean ere beste gainontzeko pertsonaia guztiak haien denbora daukate garatzeko edo guztien arteko erlazio hori mantentzeko edo garatzeko niretzako, nire ustez, historietan, edozein motatako historietan, importantena da pertsonaien arteko loturak eta errealistak eta sinesgarriak izatea, eta pertsonaien garapena ikustea nola hasten den pertsonaia bat eta nola gertatzen zaizkion gauza guztiek aldatu izan duten pertsonaia. Horregatik protagonista guztiak eta haien erlazioak pixkat oinarrituta daude mundu realean ikusi ditudan erlazioetan edo nire lagunen artean gertatzen diren gauzetan, eta uste dut hori oso importantea izan dela errealismo hori mantendu ahal izateko. Hor nik uste asmatzen duzula erabat eta historia funtzionatzen du, utxune horrek edo hitz egin nahi ez den gauza horrek tentsioa mantentzen dulako eta amaieran agertzen delako bera, ez? Orduan,
alde horretatikan funtzionatzen du erabat. Naiz. Bale, bueno, eta gero, claro, hau guztia antolatzeko, ideia guztia antolatzeko, nola antolatu zara, edo nola jarri dituzu gauza bakoitza bere tokian, eta ze proiektu eran lan egin duzu? Bai, proiektu luze batean lan egin izan dudan lehenengo aldea izan da, beraz oso ongi antolatu izan behar dut guztia, ez galtzeko eta denbora nahiko murriztua zelako. Beraz, hasteko hasi nintzen gidoia idazten, hori gehien kostatu zitzaidan puntua izan zen, ze ni ez naiz idazlea eta hori zerbait luzea idazten nuen lehenengo aldea izan zen. Eta aldi berean miniaturak egiten joan nintzen, orrialdeak nolakoak izango ziren eta zer kontatuko zen orrialde bakoitzean erabakia ahal izateko. Eta behin guzti hori eginda, bozeto garbiekin jarri nintzen, eta gero garbira pasan dituen orrialde guztiak, eta bukatzeko margotu egin dituen orrialde guztiak, gero eskaneatu eta digitalizatu ahal izateko. Oso ondo. Eta estiloaren aurretik, oso estilo garbia markatu daukazu, nola egin duzu teknika topatzeko ere? Bai, esan dudan moduan, historia honekin daramatzat agian aktiboki historian lan egiten, baina bai pertsonaiak garatzen eta historia honetan pentsatzen bi urte. Eta denbora horretan hainbat aldatu izan da nire estiloa eta lan egiteko modua, eta batez ere horren eragina izan da komiki bat egiterako momentuan oso askar lan egin behar duzu, batez ere aurten soilik urte bat neukalako proiektu luze bat garatu ahal izateko. Beraz, azkenean oso estilo simplea garatu izan nuen, lerro soltez baliatzen dena, eta akuarela erabaki nuen teknika nagusitzat, ze niretzako nire teknikari gustokonea da, eta beste aldetik oso askar landu alden teknika da, eta emaitza oso politak eta kolore oso biziak ematen ditu. Oso ondo. Eta gero pertsonaiak topatzeko zer prozesu, edo nola egin duzu karakterizazioa, itxura, jaskera, hori guztia, nola landu duzu? Pertsonaia bakoitzak badago oinarrizko forma batean oinarrituta. Adibidez, Alixe lehenengo protagonista oso pertsonaia borobila da, hori nabaritzen da aurpegian hilek iskurra du eta oso forma borobilak erabili izan ditut pertsonaia egiteko, behintzat nagore egiteko oso lauki zuzena da, aurpegia nahiko laukia da, hile zuzena eta luzea du, eta oinarrizko forma horiek mantenduz errazagoa da pertsonaia simpleak azkar egin ditzakenak sortzea, baina aldi berean beti berdin ateratzen direnak edo errazki errekonozitu aldirenak. Oso ondo. Eta pixkat amaitzen joateko edo, izango zen ja pixkat hitz egitea maketazioaz, diseinua, zegero liburu eta eleberri oso profesional bat atera duzu, bere ezaugarri guztiekin, nola egin duzu diseinua, orrialdeak, banaketa hori guztia, liburuaren atalak? Diseineko erabakiak batez ere erabaki izan ditut, erosoagoak zirelako, adibidez formatua, dina formatuarekiko zuzenki proportzionala da den bat erabaki izan duen paperean lan egiten dudan moduan, errazago izateko hori fisikon du nuen papera, gero behin betiko liburura pasatzeko, gero orrialdeak egiteko jarritu nuen egitura bat irakurketa erraztu ahal izateko, baita polita geratzeko eta horri bikoitzak ere erabili izan ditut, hori estetika hori mantendu ahal izateko eta pixkat ilustrazio landuagoak eta politagoak sartu ahal izateko, ze azken finean oso askar lan egin behar denez, azkenean asko orrialde asko simpleago geratzen dira, beraz horri bikoitzak sartzeak oso aukera ona da pixkat detaile gehiago sartu ahal izateko.
eta gero, ba, adibidez, azala eta kontrazala egiteko, ba, guztia, argazki berdina izatea, guztia jarraian joatea erabaki nuen, elementu gutxiago direlako diseinatzerako orduan, eta bat datozelako irudi berdina bera dira eta. Bueno, landu beharra ez, azala, importantea da, ze azkenean hortik sartuko da, ez? Lehen ikusten den. Eta hori landu duzu sakonki, oso ondo. Bueno, pues nire partetikan, zorionak egindako lanagatik, eta sorterik onena zure ibilbidean. Eskerrik asko. Mila esker. Zuri.